Bueno, kuestion zoazen, dana zoazen demokrataz. Dana zoazen, frankistak ez dira nahi, PNV-koek, hola gebileko zoazen. Da, egun batean, ez, holakotako kruzien, kamio batek gume bat hil zuen. Dana ziren eta asko egotan zuen. Eta jubiltzatzen ayuntamentuak eskatu ingenduan paso de zebra bat, edo semaforuek, edo lurpetikiteko paso bat. Eta jamoni biztuzko jane. Hasta kai amaika hil arte, ez da permisuik. Eta zazuen hori alkati biztuzkoan, Eta nor zen alkatia, borde? Luis Pérez de la Cámara, mediku izuan. Hemen eukizuan zera. Bai, gure etxera torri zuen, bizitzeten eskonduteguan, baina gernik leketxizan txikan Andrea eta umiek. Konfiantzan dizego, izin zuen gero kabero bat. Baina hau sartu zen alkate, independiente horrekin ez da? Bai, independentiekin. Eta, klaro, zer egiten gu zapatuetan, edo barikuetan, joan olako dago kruzea eta kruzi zarratu. Kotxi, kamendik, kotxi, bestetik, baserretxarra gazare, veterinari jo bat egula, kolan, eta izteko bazetan da. Ordu erdi izeten zuen, baina kristo da montagoen, leheko medikoekin montagoene, holako zebat izen zuen. Eta, en bloke, dimitu duzia. Eskratzi bat ingentzen alkatia, bere itxera jomitzen da, hoxe, oino eskratzi zato. Danak blokien dimitu duzia. Zeo ipini gaitu zu hemen, eta zeo botetan. Zer gaitu zuen, ez duzu zeo egiten da,